Begia lotan ez baldin badago, ametsak berez urtzen dira. Izpiritua ezberdintasunen finkatzen galtzen ez baldin bazaigu, aipatu 10.000 gauzak nortasun bakarrekoak dira. Ostira larratxartan, zakua bizkarrean mukuru betea, autobusetik jaitsiz aurra kolegiotik itzuli zitzaidan. Musua ematean errantzidan bozkarioz eta susman ezakenez pixka bat trufari. Ama, behar datasu matematika ariketa bat asmatu. Irakasleak gazteleneko galdegina dauku. Mentsa da, ala? Zertarako pagatua da. Ene gustuko aixe ari dira kolegio horretan, pedagogia integratua dela ez dakuru. Nahi ote duten nik ikasketen egitaragoa finkatzea? Jakixu, enekin fite plegatua litekeela. Euskera, ingelesa, 16. mendeko frantsesa, geografia, historia eta biologia. Besterik ez. Eta matematikak? Gaixoa, matematikak, zertarako ditugu matematikak 6, 7, 3, 4, 1 edo 0 gauden finka ezin baldin badugu. Bat gehi bat bidela diote, baina ez da deus segururik alor horretan. Irriz urratua zegoen aurra, bizkitartean matematikak nahikoa maite zituela. Etengabeko predikua bururatzean arraiki moztu ninduen. Hori diozu, xure denbora matematiketan hutsaren azpikoa sinelakoan. Badakit biderkaketa taulak eta zatiketak enekin batean ikasi sinituela, lehen mailan nintzelarik oraino. 9 bider 6, zenbat?